Kaixo, egunon. Azken berrien arabera, konfinamenduaren 40. egun honetan, gobernuko goiburuek alarma egoera 15 egun gehiago luzatzea erabaki dute. Lehendakariak, pazientzia eta kontzientziazioa eskatu die herritarrei. Kongresuko beste alderdiek bere atsekabetasuna adierazi diote. Hauek izan dira be. Aizu, potxu. Desleituta sentitzen zara, Hain da dena handia, eta sointzi txina. Bakarrik zaude. Zelako pena ematen didazun. Beitu zelako pintak dituzu. Beira zure janzkera, beira zure gorputza, zure aurpegia, zure hilea. Nazka ematen didazu. Eta gero, beste 15. Hau ez da maitu behar. Hau, amaitu egingo da. Amaitu egingo da. Amaitu egingo da. Amaitu egin behar duzu. Amaitu. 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 Zer uste duzu? Besteak zure defektuak ez dituztela ikusten? Ez dutela ikusten parre egiten duzunean ateratzen zaizun papada? Baina nork ikusiko dio ba, etxean sartuta dagota. Konfinatuta, 15 egun gehiago. 15 egun, 15 egun, 15 egun, 15 egun, 15 egun, 15 egun, 15